Kalean gaude ta astu kabiri, kostakoak goierrin otegera giri. Naiz kantatzea asko iruditu niri, preparatuak ditut esten eta ziri. Zezen etorrita estet bueltatu nahi hiri, kanturako prest gaude, prestatu zaldiri. Zuek, Danel eta Satz, gidabaimena elkarrekin atera zenuten autoeskola berean duela hilabete gutxi. Gaur, gidabaimeneko puntuak berreskuratzeko ikastaro batean topo egin duzue. Iruna Bertso Zortziko nagusia, Danel hasita. Karneta ala atera gendun, olako eta alako, puntuak galdu ditugu eta horrela gabiltza plako, baina neri zer pasa zitzaidan orain aitortu beharko. Pentsa 7 puntu galdu nitun karneta ateratzerako. Kalera nola ez den izaten, oso erraxa jasaten. Autoeskolako irakaslea, maiz ibiltzen zen esaten. Ez edateko baina alere segi genuen edaten. Bigarrenean ez ote dute puntu gehiago ematen. Kotxea hartu eta ibili, geran ez biok jairik jai. Igande goiz bat zen ta nindoan, alkoholez betetan plai. Ertzainak alto eta puntuak kendu zizkidaten ta ai. Kotxeko puntua galdu nitun, ta etxekoak ere bai. Edan ostean ezin da egin, nahi genuken gixan ruta. Kotxea hartu ta hasi ginen, bidertzean ezin bulka. Lasaitu zaitez berriro ere, bazabiltz oik gastatuta. Lasaitu naizta gastatuz gero, nik pasako dizkizuta. Bueno, ez gera laguna orain, gu horren grabe jarriko, berriro puntua lortu arte. Ez dut nik bela etxiko, gehiago ez dut erango eta txintxoa izan betiko. Arri berean ez naizelako, bi aldizan eroriko.
Ateratzeko garaiani egin, ginen biok lagun urko, eta berriro atera naita, gabiltza biok gertuko, berriro edan behar duzunik, Danel ez egin zuk uko, puntuak galdu ezkero berriz, puntu katera ta punto. Zu Aitor, youtuber gaztea zara. Eta zu Danel, bere aita. Zuk Aitor, bideo batean aurkeztu zenuen Danel zure aita. Gaur egun, bera ere youtuberra da, eta zu baino jarraitzaile gehiago ditu. Iruna bertso 8ko txikia, Aitor hasita. Zuere jarraitzen zaitut tarteka, horriak baitituzu, zuk laikez beteta, adinarekin nola topatu oreka, modatik pasadenak xarma dauka eta. Jendea atzetikan, ta pantailan orgu, arrotuak bai ditut, zeru ta lur zoru. Niri begira denak horren beste ordu, Aitor horri inbidia deitu oi diogu. Aitatxo jarraitzea dute erabaki, hau ajatua baina hain guaia izaki, ez dakit ze arrazoi edo ze zergati, YouTube auskatzen ere ez baitaki. Bideo bat piztinan eta zenbat grazi, leopardozko txaparro ta toaita guzi. Horrela egin ditut ta urrun iritsi, lehendabizi ikusi ta gero ikasi. Eskolan jarraitzaile gure ingurunea, kontrolatzen baitute sarea gunea, klaseko kideekin trantzezko unea, izan nahi duten nere aitaren semea. Horrelakoak lehen bazeuden topera, lehen nahiko ez da orain gehiago gainera. Famatua egin naiz denen arabera, bat graba genezake guriok batera. Maiz joaten alzara, liburutegira. Une naizela 10 urteo badira, ez bai daude eginik eneko neurrira, eote naiz pozikango argazki begira. Eta, bigarrengoa. Liburu
buruetan barna mila abentura. Kontatzen dituztenak behar dan modura, baina nik ez dut maite idatzi dan ura, ahotsezkoa baita enekon kultura. Egin albazenuke denboran atzera. Ibiliko nintzake oraintxe antzera, baina denbora nola badoan aurrera, aprobetxatu behar uneko aukera. Nahiko zaila ez alda gazte izatea. Bere zaila izaten baita gizartea, baina gure burua badugu maitea, norbera sentitzen da ondo ta askea. Pentsiodun ugari kaleak hartuta. Eta ezin dutenez amaitu burruka, guretzat behar lukete haiek ereduta, etorkizunaz daude hain arduratuta. Erretiro garaia iristen denean. Iristen baldin bada hori azkenean, horretarako egon behar luze lanean, eta egongo gara bertan gaudenean. Futbolak ematen du sarri zer esana. Birpentsatu dezagun gure harremana, milioiak irabazi egin gabe lana, hori da bai sortea, jende horrek daukana. Bigarrengoa. Kirola bihurtzen da tarteka borroka. Eta besteok gaude zalantzan koloka, guztia da apustu, guztia erronka, arazoak ahaztu beharra dagota. Zue, Eneko eta Danel, 10 urteko bi gaztetxo zarete. Zuk Eneko, garbi daukazu, haunditan zer izan nahi duzun. Zuk Danel, ez duzu hain argi. 3 bertso 10eko txikian, Eneko hasita. Bizitzan izaten da nahiko nobedade, orain ze izango garen pentsatuaz gare, bajakin politiko suabe, gainera pepeko atat ez nago grabe, ederki biziko naiz kolperi jo gabe. Ez egon ilusioz, goraino betetan,
Bizitzak ditu bere gatazkata treta, zailda mantentzen berak behar dun oreka, etorkizuna izertan ipini arretan, orain zer geran ere ez dakitu Ni zer naizen badakit, ez dakizu edo, mutil ilarra dabilena pero, majo bizi naiz orain ta hobeto gero, politiko moduan traje eta sombrero, zure kontua faldu zeunero. Etzait gustatzen orain daukazun marmarra, jungo zaizu buruan daukazun aparran, pepekoa gainera autipo baldarra, nere botoik estezu jasoko ta txarra, hori da orain garbi daukadan bakarra. Ez dut ezautzen horren mutiko azkarrik, naizta ez dezun bota oain arrazoi txarrik, ez didala bota hauko etzion alperrik, danel horreatik ez dut egingo neharrik, ez dut eukiko zure botoen beharrik. Fabrikaren batean agian nikoka, edo lotei partitzek nei ez dit inporta, edo zein lan postutan gogotxunagota, egunero bizi hasta egin borroka, lasai joan nahi nuke egunero lota. Hona hemen, Asier, zuri egokitu zaizun gaia. Agian ez zaio gustatuko, baina esan egingo diozu. Agian ez zaio gustatuko, baina esan egingo diozu. Bi bertso, gehienare, amarreko neurria, erabiliz. Sarri ez denez, errez izaten, gu garena izatean, sarri alboan izaten dugu, lotzen gaituen katean, kostatuko zait urrengo denau, nire aitari esatean, arek ez baitu ondo ikusten homosexualitatea, eta beldur naiz itxiko didan armairuaren atea, armairuaren atea.
Beildu ostean kemena, irribarre bat egin dit eta hortxe bukatu da dena. Lasai hasier aspaldidanik dakit eta zu zarena, familian behintzat ez duzu izango, horrekin inoiz problema. Arazo ez baita zure alaztan, baizik gizartearena, baizik gizartearena. Una hemen Aitor, zuretzako gaia. Orain ulertu duzu sarritan entzun zenuen esaera hura. Orain ulertu duzu sarritan entzun zenuen esaera hura. Dibertso, gogoratu, gehien ere, marreko neurria erabili egiten. Zatiketa bat sortu nahi zuten, aspalditik EPP-kan, ta mendekua eraiki zuten, dispertsioaren bueltan. Beste preso bat hiltzaigu guri, astelatzonetan bertan. Omenaldiek bukatu behar dute epaitegietan. Berriro ere jaso ditugu odolkiak ordainetan. Hemen guztia da gorrotoa, ez lege ez eskubide. Xabier Reiren eriotza da, gatazkaren adibide. Eta negarrez lehertu dira, hainbat lagunta senide. Herri honen injustizian bakarrik daude bibide. Preso gehiegi kartzelan eta txorizo gehiegi libre. Hona hemen, Daniel, zuri egokitu zaizun gaia. Irratian abesti bat jarri dute, barruak mugitu zaizkizu. Irratian abesti bat jarri dute, barruak mugitu zaizkizu. Dibertso gehienen ere amarren neurria erabiliz. Goizeko zeiak kotxean sartu eta tailerra jo mugan. Euskadi irratia piztu dut eta jarri naiz gustura. Xabier Zaldia zen Mexiko, kanta horrek dun lilura. Kanta osorik entzun dut eta ala heldu zait barrura. Gaztetako garai edertenak etorri zaizkit burura. Larai, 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 etorri zaizkit burura.
kanta horrekin ligatu baitut, neronek neska tropela. Plaza guztia dantzan jartzen zan eta ambiente itzela. Gaur egunean ez da entzuten, tatut aurpegi goibela. Gazte guztiak mobilai beira, ibilita dena dela. Okerrena da zer galtzen duten oraindik ez dakitela. Larai, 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 oraindik ez dakitela. Aitor Serbier, Daniel Olano eta Sats Arasatorre. Hona hemen zuentzako gaia. Zuek, Aitor, Daniel eta Sats motordun txalupa batean irten zarete itsaso zabalera. Eta ohartzerako erregeirik gabe geratu zarete. Launako plan, Aitor hasita. Izanagatik sasoia, honen kezken arrazoia, aspalditxotik ez da ikusten Getariko arratoia. Arraunean inberdeu buelta, orain kauen la puñeta. Arraunan nundik heltzen den ere zuek ez dakizu eta. Arazo bat agerian, hemen itxaso erdian, beste aukera bat badugu denok itzultzea igerian. Traineru edo batela, garaian txampa itzela, nahiago nuke guarrapatzea noizbait balea bezala. Aitor joan baborrera, ta Sats estriborrera, nere esanak betez gero, ondo ibiliko gera. Zezia boga aibala, hau ez da kontu makala, lasai gaitezen ta korronteak ondo eraman gaitzala. Patroia dugu nagusi, arraun txiki eta guzi, honek agindu egiten digu, baina egin oso gutxi. Egon zaitezte tintuan, oraintxe gaude puntuan, moia barrura zartuko gera datorkigun oratuan. Bera txaluparen jabe, soilik agindu bazpare, beldurrez dago geldituko den bera erregairik gabe.
otoitzean naiz ari, orain honi, orain ari. Lehenik ama Virginiari eta gero Jose Luis Kortari. Bata baldarra dantzeko, eta bestea antzeko, ederrak zaudete ternuara bale bila joateko. Honek du nahiko idea, Aitor zuktanik nirea, eta horrela baietz aurkitu gure etxerako bidea. Hemen bildutako botoen arabera, boto gehien jaso dituen bertsolaria, beraz entzuleen saria, Eneko Araiztegi. Eta Gabiliko txartela banatuko dugu, pena bi bakarri daudela, eta gaur Gabiliko txartela lortu duen bertsolaria bigarren postuan, Aitor Sergier. Seigarren Gosinberden sariketako irabazlea, Asier Abalaza. Eskerrik asko baina joan nahi, nuke berriz astirira. Iaz pentsatu nuen hobeto, egingo banu sikira. Albotik neukan Gabiriko bat, atento, atento begira, ta bere sana hori da, ta bere sana hori da. Bertxotan nola ondo gabiltzan, ta bera ere ari ba. Gauzak buelta ematen dute, ta horrela izaten dira, tercera